Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak kontzertu ekonomikoa moldatzeko akordioa lortu dute. Iñigo Urkullu lehendakaria horrela mintzatu da akordioaren inguruan. Beste adierazle on bat, gaur iragartzen den itun ekonomikoaren alorrean lortutako akordioa. Beste zerga batzuk adostuak, hitzartuak, Espainiako gobernua eta Eusko Jaurlaritzaren artean. Hori ere espero dut, hemendik eta batzorde mistua bildu orduko, 3 aldundien babesa ere jasoko duela. Hala ere, Ricardo Gatzagaetxeberria, Ogasun sailburuak esan duenez, itxi beharreko kontuak falta dira. Bozento taldeko hedabideen arabera datozen asteetan bilduko da batzorde mistoa. Hedabide berak helarazitako informazioaren arabera, asteazkenean lortu zuten akordioa Eusko Jaurlaritzako eta Espainiako Ogasun Ministerioko ordezkariek, negoziazioetan hilabeteak igaro eta gero. Kontzertuaren erreforman 5 zerga berriren baldintzak eta kudeaketa zehaztuko dituzte. Jokoei eta elektrizitatearen sorrerari, nahiz erregai nuklearren ekoizpenari ezarritako zergen kontzertua adostu dute bi gobernuek. Ricardo Gatzagaetxeberria Eusko Jaurlaritzako Ogasun sailburuak baieztatu du, aurre akordio bat badela bi gobernuen artean. Azaldu du hurbil dagoela akordioa, baina ez du xehetasun gehiagorik eman, zuhurtziaz jokatzeko. Jakinarazi du aldundien eta Jaurlaritzaren artean itxi beharreko kontuak daudela oraindik ere. Gaur izan dute bilera aldundiek eta Jaurlaritzak. Elena Franco Gipuzkoako Ogasun diputatuak Euskadi Irratian jakinarazi duenez. Haserre azaldu da Franco, esan duenez, ez zuelako akordioaren berri. Gaineratu duenez, ez da serioa bilera egin eta egun berean hedabideen berriz izatea akordioaren berri.